Gabon, ongi etorriak ez gaude konforme saio berri hontara. Gaurkoan Gasteizko Errekaleor auzotik datorren Belaño taldearen zuzenezko emanaldiarekin hasiko dugu saioa. Beraz, zuekin Belaño.
Gabon, ongi etorriak ez gaude konforme saio berri hontara. Oraingoan Belaño taldea dugu Gasteizetik etorri direnak. Gabon. Gabon bai. Gabon. Kaixo. Bai, askotan ahazten dut taldeak haien burua aurkeztea azten gara hizketan eta inoiz ez esaten nortzu diren. Beraz, zuen buruak aurkeztu. Pues ni Ilargi naiz, Belañon bateria jotzen dut eta hori. Hori, ez dakit. Vale, ni Kepa naiz, jotzen dute bajua Belaño taldian, eta hementxe gauz, momentu politxoa pasatzeko. Ni Noa naiz, eta jostaten gitarra. Bai. Ongi. Eta, bueno, Gasteizetik, esan bezala, Belaño talde nahiko berria dugu. Bai. Eta, bueno, zer egiten duzu edo zer egin nahi duzu, hasiera hauetan? Zaila da etiketa bat jartzea, Bai. Pues a ber, ez dakit, zer egiten dugu, nik uste zer egin baino, zeren gandik influentiatzen garen, ez? Pues, justo duela gutxi bio txiki bat idatzi dugu, eta pues, esaten dugu gure influentziak direla Galiziako eta Ingalaterrako neokrusta, post-rocka edo metala edo horrelako eskrimoa, horrelako soinuak, porque ez dakigu nola definitu gure musika. Pues horren influentziatik zerbait egiten dugu. Bai, azkenean etiketen kontua beti da nazpilatua, ez da zelan etiketatu zure musika eta horrek azkenean enkasilatzen dago bastante, eta bueno, guk bai nik uste hori iturri anitzatatik edaten dugula eta hori influentzatzen dara gure musikan ere, badakaguz nahiko aldaketa batzuk oso melodikoak, beste batzuk ja salata gehiagokin, orduan, bueno, bai, hori, krustetikan bai, baina melodikotik badakagu bastante, orduan, ez dakit, hortikan. Bai, horren kontzertua egin berri duzu, hiru kantu, jo dituz eta bai ikusi dut hor bazirela influentzia haunitz zuen kantuetan. Hasiera batzuk amaibik zero, ekarri didate burura, baina bueno, ez dakit hori den influentzia bat edo. Baita ere How to Life bat, nola da? How to Life it, bueno, Norvegiako talde horren puntxu batzuk ere ikusi ditut, baina musikalki. Baita ere Divit edo Neokruz deitzen duzen hori. Eta, hostia, uste dut nahasketa ederra egiten ari zaretela. Nik uste dut hartzen digula dena egiten dugu horrela. Hala, berzera zeratzen den. Bai, esagia da, ez dakit, nik uste kantak eta sortzeko modua bai dala, eronoak ikartzen da riffen bat, eronik beste bat, eta azten gara horren saiaro lokalean, Ilargi derrepente azten da hor bateriakin, eta pixkat dela, bai hori ez, ez da zerbait esaten dugula, abestia dingo dugu lan, eta itxen dugu gehiago, ez dakit, irtuten zaiguna, bai. Bai, askotan bai, pues que se, naiz justo entzuten Fall of Efrafa asako, eta bateriaen ritmo hau asako gustatzen zait, a ber, zerbait antzeko, porque berdina es imposible. Baina azten gara horrela gauzekin, eta hori. Noa beti ekartzen ditu gitarraren riff batzuk, beti dago hor, como... Saltxan. Bai. Saltxera da. Bai, bada. Saltxerua, bai. Gaueko ordu txikitan heltzen zaizkigu bideo batzuk eta da horren plan. Mira este riff eta horri biltzen gara, bai. Eta gero, bueno, baduzu lokal lanketa bat. Zen, gero horren beste ritmo aldaketa eta soinu aldaketa eta dituzten kantuak landu behar dira. Bai. A ber, astero ensaiatzen dugu, orduan, orduak botatzen ditugu jotzen. Hori, bai, kontzertuak asten eman arte, zenbat egon ginen igual. Nahikotxo denbora ensaio lokalean ensaiatzen. Bai, ni uste hasi ginela apirilean, 2008ko apirilean esan gendun como ideia, taldea sortzeko ideia hori, apiril bukaeran, eta hortikan gutxira seginan ensaiatzen, eta leo kontzertua izan zen. 2008ko azaro abendu esango zen. Ez dut horretzen. Bai, oinaten jo genduna taldean.
Da, bueno, bai, tarte hori egon garen saiatzen, eta bai. Osea, baina, bueno, gira dago musikalki ez dakagula be eskuntza bat oso reglatua, dela gehiago belarriz, eta, bueno, pues, hau ondo doia eta aurrera, ez? Osea, Gogoak. bai, hori da, bai. Osea, ez da, lanketa hori ez da zerbait, esan dugula, bale, estruktura musikal hau daka, da, como, bueno, guri gustatzen zaiguna, eta hortekan jotzen dugu aurrera, bai. Behar dena, gogoa. Hori da. Azkenean, originaltasuna hortik sortzen da, Eta, bueno, Gasteizetik zatozte, baino, bueno, kontzertu gutxi eman dituzue horrengoz, ezta? Bai. Bai, lau... Hogeita... Eman diotugunak. Bale. Uste lau bat izan direla. Oñatin, Portu Rampin, Portuko Rampi, Ondarrun hori da. Ondarrun. Bai, Gero errekaleorren bijo ditugu. Ba. Eta ja. Eta nik uste bai, horrek izan direla, bai. Beraz, mugitzen zarete? Egon zarete Gipuzkoan, Bizkaian eta Araban? Bai. Orduan bada... Etxean bi. Bai. Hori da, etxean bi, bai. Eta kantuak hemen 3 jo dituzue. Gehiago dituzue? Bai. 6, 6 abesti ditugu, bai. Eta jarritzen duzu hildo hortatik, estilo nahasketak, abesti luze xamarrak edo? Bai. Igual nabaritzen da hasierako abestiak eta bukaerako abestiak nabaritzen da nola joan garen ere segurtasuna hartzen o ere murgiltzen en todo esto de... Garatzen. Bai, hori. Bai. Estiloa garatzen eta. Bai, eta gero... jotzeko modua eta guretzako zer da erosoena, eta hori igaltzen da pila bat, ez lehenengo nire adibidez sortu gendun lehenengo kanta kostatzen zait pila bat jotzea, eta da como ritmo aldetik eta orain gero ja esaten dugu, bale, honek funtzionatzen digu, goazen metodo hau ero bide hau jarraitzera, eta hortian goaz pixkat ikasten gu, bai, poliki bat aldeakin batera elkarra ezagutzen eta ikasten be bai zer jotzen dugun bakoitzak. Eta pedal gehiago erosten orduan, gehiago aldatu behar dira kantak. Bai, bueno, bideoan ez da ikusten, zeren lurrean ziren, baina pedal sorta ederra ekarri duzu, Bai. Bai, bakoitzak 6-8 pedal, bai. Bai, eta txian gehiago indikan sortzeko pedalera. Ni 7. Bai. Ni erosi nahi ditut, ja. Bateriako pedalen bat sortzen den. Plan jarra sartuko diogu beste da mainetik bateriari. Eta etorkizuneko planik edo, uste dut, aipatu duzuela lehen, grabatu behar duzuela, disko, maketa, single, ez dakit zer, grabatuko duzuen? Bai, badakagu grabatzeko asmoa, justo, bueno, ekipoa lortzen hasi gara grabatzeko mikroak, lortu dugu bai maitxo bat eta gure ideia da gure burua grabatzea, eta bai txugun 6 abesti horiekin ja pentsatzen dugu taratzea gure lehengo albuna izango da hori, deitzen dela itxaropena izango da gure mendekua, lehen jo dugun kanta baten izen berdina daka, bai, eta hori izango da lehengo albuma, 6 kanta horiek, bai. Autoekoizpenaren bidea, jorratuko duzu, baina jada baduzu, bandcamp bat, non kantu batzuk entzun daitezken. Bai, horrek dira grabazio, entzaio erdian laga jarri genduen mobila hor, eta mobiletik etotzen sana, eta hori da dagoena. Bai, ez da gaizki, Bai, bueno. Horren soñoa. Mobila, ez da horre... Salata egiten duzunean. Hori da. Bai, hori da. Beraz, ordan izango duzu, ordu erdi, pasatxo, zuzenekan jotzeko edo? Pixka gehiago, bai, hortik. Bueno, zuzenean ordu erdi, más o menos, no? Bai. Media horita, Bai. Ongi. Eta, segillo, izan dizue aurreko esperientziarik, beste talde batzuetan? Itzala. Bueno, zu gehiago. Pues sí, pues... antes, seguimos tocando en Itzala, Illargi y yo, y nada, para mí ha sido ese mi primer talde. Itzalak izan zuen hola geldiune bat, duela 2 urte edo sortu zen Itzala taldea, eta... Bai, ni ez dut oroitzen noiz. Baina bai, egon ginen urte bat, igual? Bueno, no me acuerdo. Egon ginen rato bat eta pasada den... no me acuerdo los tiempos, la verdad.
Berdin du. Bai. Ez da garrantzitsua. Paroi bat izan genuen, Bai. eta, orain jarraitzen dugu birmoldatuta. Baina oso ritmo basuan, porque elkartzeko, claro, no eta biok Errekale horren bizi gara, baina 3. pertsona Iruñan bizi da. Orduan, elkartzeko zaila daukagu, baina, hor daukagu proiektua. Aldugunean saiatzen dugu, eta ez da hil, baina hori da. Hemen Bidasoaldean egon zineten. Bai. Jaioneko besta ahondian kamioi baten gainean jotzen. Bai. Altzen duten bezala hor zutik egoten. Bai. Hori bikaina izan zen, Niretzako izan zen bigarren aldia Jaioneko kamioian jotzen, eta bai? bai, aspaldi, kumbia talde bat geneukan, nilutan ituia, eta hor jo genuen. Eta niretzako da esperientziarik onena. Horren, kamioian egon zarete, itxasontzia izan behar du, hurrengoa. Hor mareateko estoa gehiago da. Kamioian esperientzia hartzen da, hortan. Frenatzen dunean batez ere, bai. Laukan gora. Bai. Eta bueno, esan bezala, Errekale horretik zatozte, baino bakoitza leku ezberdin batetik dator. Badugu Bizkaitar bat, Gipuzkoar bat eta Burgostar bat. Eta, bueno, nola izan da zuen bidea? Zer eraman zaituzte Errekale horrera? La vida. Bai, galdera... Abstraktu egin, sakon egin, filosofiko egin. Bai, ez dakit, nire kasuan, justo... igual ni izan nintzen azkena Errekale horrera junintzen bizitzera, eureia biziziran ja Errekale horren, eta, nire kasuan izan zen, ilargi eta lehen hautikan mugimendu antiespezistatik eta ezagutzen ginen elkar, eta izan zen, uda batean elkarrekin lagun batzun etxean ginela, eta hor, bengatu herri bizitzera eta alatxe jon ginean eta elkarrekin bizi gara orain, bai, eta ez dakit eurek. Eta nora da... barnean egonik nola eramaten dira instituzioen aldetik egoten diren erasoak alde batetik alde ona jartzen dute, baino atzetik gero beti ari dira ziztatzen edo auzo hori ezabatu nahian? Egia da instituzioengatik aspaldi ez dagoela como erasorik ez ezer. Horreitzen dudan azkena izan zen bigarren argi mosketaren garaian, hor bai izan zela atake jarkoto bat, eta izan genuela ere errastasuna momentu horretan kriston deialdia egiteko, eta mobilizazio oso handia egiteko, eta kanpotik etortzen diren erasoetatik nik uste dut hori izan da como handiena. Eta horrek ere eman diguna izan da, kanpoko jendea Errekale hor eta proiektua ezagutaraztea, eta adibidez hortik aurrera egon dira proiektu irekit batzuk, adibidez Hortua eta Gasteizko jendea pilo bat dauka bertan Hortua, eta hartu eman oso polit bat da hiriarekin. Hori gehi ekintzak gaztetxean egiten diren ekintzetak ere beti izan da como hiriarekin hartu eman bat, baina niretzako Hortuak izan daiteke eredu bat de horren ostean sortu den konfluentzia hiriakin, bai. Eta hori gimnasioa, bai. Hori da, gimnasioa, bai. Gimnasian badago boxeo talde bat jendaz otortzen dela Gasteiztikan internatzera bertara. Igual dirurik ez dakana ordaintzeko gimnasio pribatu batzuk gero, osora tortzen dira, bai. Gero kontzertua egiten dira isa astero. Eta, en lo que a nosotros nos concierne, ensaio lokala ere badaukagula, eta hiriko talde batzuk etortzen direla ensaiatzera, gaude, zema talde gara, 10 bat? 10 bat talde. Ostia, badira batzuk, Bai. Nabaritzen da. Bai. Erreserbatzeko. Bete-betea. Bai. Mugimendua dago. Eta, lehen igual, garai lasaia da orain, eta horrek ere albidetzen du hiriarekin, eta kanpoko jendearekin hartu eman hori egoteko.
eta hortuak edo baratzak dituzuela, esan duzu, eta antiespezistak zaretela, beraz, lantzen dira animalien inguruko gaiak edo, bada jatetxe bat, adibidez, edo halakorik, Errekale horren? Auzoan bertan jatetxerik ez dakagu, bai antolatzen dira otorduak, bai jaietan, ero bai kontzertuetan eta horrela, baina justo antiespezismoa bera ez da auzoko zutabe eta ero ardatztako bat. Baina, bai gaudela pertsonatan orbanako asko, bertan, borroka horren baitan gaudenok, baina ez da auzoko zutabetako bat, adibidez, hori ez. Ez, auzoa bere osotasunean oso anitza da. Baditugu zutabe batzu komunak, baina gero zerbait egin ahal izateko, baina gero bakoitza bere... Bueno. Interesgarri. Denbora amaitzen ari zaigu. Beraz, ez dugu eman duzen kontzertari buruzitzekin edo bai? Bai, zer eskaini diguzue, zein kantu eskaini diguzue emandako kontzertu txiki honetan? Pues a ver, zer egin dugu oinatzak, mutxedumbre eta itxaropen izango dugu. Hori da. Eta zeri buruz hitz egiten duzue zuen hitzetan, edo zer esan nahi duzue, edo zenukete? Bueno, oinatzak izango zan pixkate, da irakurketa bat gure inguruko panoramarena, ez? Badagoela horre gainbera orokor bat gure gizartarekiko, eta bai irakurketa negatibo hori ez, baina aldi berean badaka itxaropen puntu hori, ero bai, gero inguruko jendeari bai zuzendutako zerbait da, ez? Aldamenen dazkagune lagunkidenei zuzendutako mezu eta eskertzeko mezu moduko bat badaka. Pero muchedumbre, si quieres explicar. Va un poco de la mano. Bai. En general, Bai. Saldo. No, eso ya está. Eta gero itxaropena esango da gure mendekua, bai pixkat bide antzeko batetik, ez? Bai ikusten dugu gauzela garai batean, eta orain igual aldatzen ari da, eta bai badagoela jendea pixkat iguale gehiago mugitzen hasten dela, baina bai pandemia ostean egon dela geldialdi orokortu bat mugimendu sozialetan eta bai da pixkat hori ekintzarako dei bat, ez? Jendea mugitzeko, antolatzeko eta hortik handoan abesti bada bai. Bai zena, adibidez pandemia ondotik egon da dena egin nahi dugu eta batean dena bera joan gara, ez da? Hori da. Eta behar du mugimendua edo berreskuratu edo. Bai, hori da, berpiste bat behar da. Mugimendua, bai. Bueno, mi esker, ona etortzegatik, Gasteiztik, Pikain, eta mi esker, ikusi arte. Eskerrik asko zuri. Eskerrik asko. Gure jatorria, gure belaunaldia, gure generoa ez zaigulako inporta, batzen gaituen zerbait dugulako, eraldatzearen alde lan egiten dugulako, ez gaude konforme. Gazte, ez gaude konforme, mundu garbigo bat, bizile genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gazte, ez gaude konforme, gazte, ez gaude konforme.